Gogoratu esan dugu egiten dela biderkatuz. Hau da. Eta ez batuz. Bai? Nola deitzen dira hemen agertzen diren zenbakiak? Bueno, errepikatzen den faktorea, 3 edo 4, deitzen dugu berrekizuna. Berrekizuna. Eta berretzailea izango zen zenbaki txikitsu hau. Honi deitzen diogu berretzailea. Berretzaileak esaten digu zenbat aldiz errepikatzen den. Eta berrekizuna errepikatzen den zenbakia. Beste gauzatxo bat, nola esaten da hau edo hau? Beno, 3, hau da, handia esaten da lehenago, 3, beste batean ipiniko dugu. 3, ber, bi. Bai? 3, ber, bi. Edo, nola esango genuke hau? 4, ber, 5. Bai? Hau da, ber da ikasi behar dugun hitz berria. Beste bat adibidez. 5. Nola esango genuke hau? Esan zuk. 5, ber, 3. Eta berriro dauzkagu, bi zenbakien izena eta erdian ber. Badago beste modu bat deitzeko bi kasutan. Eta bi kasu horiek dira. Hau eta hau. Hau da. Berretzailea bi edo 3 denean, badago modu bat ere esateko. Eta da 3 berdin, baina esan beharrean ber bi esan aldugu karratura jasoa. Bai? Eta 3ren kasuan esan aldugu 5, baina ber 3 esan beharrean esan aldugu kubora jasoa. Honi ere eta beste guztiei ber erabili beharrean jasoa hitza erabili aldugu. Baina ez dauka izen berezirik. Hau izango zen 4, 5 jasoa. Eta beste edozein adibidez. Kasu honetan esango genuke 6, 4, eta zein falta zaigu? Jasoa. Hau da, honi bi izenekin ere deitu aldiogu. 6, 4 jasoa edo 6, ber, 4. Ulertu duzu?